nator gaur. Miluzeko katilu preziatu hori, Bai, hau gainera bintaxa da. Miluze garriz, nator. Garriz. Bai. Edango dugu, Edango dugu? Honetatik ere. Euretatik edango dugu, bestak beste. Xabatet oier, gure veteranoak, legeitxarrak, lagunak, lankideak. Gainera orden horretan. Bai. Bueno, Xabat, ez de moduz, ikasliek eta zer esaten dute? Zuei buruz? Naiz ez jakin. Ez da entzuten. Ez da entzuten. Ez da gizinale hona edo txarra bada hori. Kritikari gogorrak, Ez da entzuten. Oier, zer esaten da oie? Oso dosabiltziela, fanklubak. Ke ba, ez dut uste popularrenak izango hainik institutuan. Esan dugu, bestak beste, surfa egiten eta neoprenun atzetik eta zabiltzela, bai hemen piragua talde bateko kide zarala be bai? Bai, eske niri uradan dana gustaten jat. Edateko ez, baina ibiltzeko bai. Nik uste dut bai. Nik esaten Zanga du izena. Ondo. Igeri egiteko eta hone behar du neoprenoa piragoa barruan joateko. Hombre, a ver, olatu kartzen bazoz piragoa arrume bustitxe zara, Kontuz, Claro, a ver. Muturreko kirola, Gaur beste muturreko kirol bat, Xabatet oier, hemen Miluzen proba ia zelan kudeatzen duguna guztia, ongietorri. Eskerrik asko. Libe eta Inigo bezalde, hauek ere beterano izateko bidean, nola? Hirugarren saioa gurean, 171 euro irabazi dituzue, tordu, parrana baterako, kadiru potxamakala. Gainontzean, Libe, masterra egina ja bazara, baina aipatzen duzu, beste masterra ematere egingo zenukela gustora, ze... Zer da, hau tatuajen kontua bezala? Bat egin eta gero beste bat nahi eta... Engatxetan duela. Ze masterra egingo zenukela? Ez dakit, eski momentoen hau... Ez dakitela oso ondo zer ingoten. Aste batetik bestera diferente erantzun gotzen. Badakizu Miluzen 10 saio baino gehiago eginda, hori ja master modura kontatzen dela, ezta? Beraz, Miluzeko masterra egin, hori da, Inigo. Psikologia konbaliatuta. Eta... Ezik eta berezia, gauza asko egia esan. Inigo, zu berriz, xake jokalaria ere bai. Jolazten naiz, zeo. Baina gutxi hasi nintzen, baina... Xakeko estrategiaren bat aplikatzen duzu hemen Miluzen? Ez, esan honok ez. Saiatuko naiz. Erantzun da geratu da. Animo, oikote, zorte hon. Asier, eta bainat gure lehiakide barria zen moduz mutilek? Ondo, ongi esan berko bai. Ongi etorri, badatoz altxasutik. Asier, askotan pentsatzen du nik. Haulan, profesio ideal bat, guri oso politxe da, baina liburutegi baten lan egitea. Iruditzen zait, zoragarria dela. Badauzka bere kontuak ere, Esaterako? Jendeari isiltzeko esatea, niri hitz egitea munduko gauza, gehien gustatzen zaidan gauza izan da, eta jendeari isiltze... Hipokresia hori. Bai, hipokresia hori oso gaizki eramaten dut nik. Batzutan ezin dut lorik egin. Arbizuko liburutegian egiten duzu lan, Asier. Bainat, zuk eskola batean, Sakarako eskolan, non zauz? Bai, institutoan, FP-ko lanbidezeketako institutoan. Oso ondo, eta Asier Antxon ezetuten zatozio, ingutan ez da? Bai, hori da gure. Ilusioa. Antxon ezetutie. Asi dira egurra maten ja, Bai, Esan diez, ondo eta, pixka bat urdurita. Lehiakiden gatik eta, zure gatik ez gara urduri egongo, Oso ondo, gustatzen zait hori, zirtolaritza. Asier, bainat, zaintentziarekin, gatoz Miluzera. Lehenengoan ikustut ondo pasatzea eta gero ikusiko da, ea noraino iristen garen. Eskerrik asko etortziarren. Bazuek. Ari gara elkarri ezagutzen, Zuek ezagutzen zaituzegu, sobera, aldaka oztarrak ere bai. Denok, prest, Miluzea zera doa, gozen! Erantzun eman da hasiko gara, eta hortxe gaurko pena dena izena, sena ezena azalpena erantzunak. Pena gitxi ez da, momentuz? Bapez. Aldela? Asko zobeto. Guazen Xabat, denpora. Parixen, Ibaira erori eta gertutik ezagutuko duzu? Sena. Zer? Nola? Dio Laiak. Uste dut ez duela ondo ulertu zure... Eszena. Azalpena. Irakasleak banaka irakurri ditu gure... Izenak. Ez dut asterik izan ikusteko kontzertu dena, eta sentitu dut... Pena. 3 oial eta alfombra batekin jantzi dute Arriagan... Estena. Izaki Gardenak taldeak oskol modukoa ikusten zuen... Dena. Osondo, naia dan zabestian nahiak berea ez ahasteko eskatu zigun. Izena. Oporrak amaitzean, barruan sentitzen dugu. Pena. Azte larritasuna, etzen idan esan, horrelako aztenik. Pena gutxi eta puntu asko. 70 denera, legitio. Erantzuna eman da hoiek... Libe Inigo zer? Pena gitxi?
Hortik le? Ondo. Bukautakoan ikusi, hori da. Hori da. Pena batzuk hartzen di miluzen, Guazen, pixkanaka. Guazen, libe denpora. Benetakoa edo artistikoa atera dezakezu pasieran. Zena. Oso gaizki jokatu dugu. Ikustera etorri direnei eman diegu. Pena. Portuges batek esplikazio bat emateko eskatu dit. Azalpena. Txisteak grazia galtzen du, ulertzen ez denean hau ematen bada. Azalpena. Osan da. Seikote honetan, bada bitan irakurri daiteken hitz bat. Izena. Pena, jarraitu deskontrolen abestia, amorerik eman gabe zuen leialtasuna. Dena? Wes Anderson zuzendariak kuadroen pareko egiten ditu. Estenak. Estenak grabatzea baino zailagoa da. Ondo! Libe eta Inigo, ondo! Eta ilazkere bai, ilazkeran, Esplikazao! Esplikazao! 60 puntos! Irurogei! Noiz erungo noso parratan? Joango gara, Bai, Eta erakutsiko izut dena portugues ez. Asperto egingo zara, baina bueno. Ez, ondo. Joan egingo gara. Asier Beñat, pena kontuetan? Nivela, momentu honetan? Zerotik amarrera, zema pena? Zero. Zerotik. Kuban eta pena esaten dute lotxari deitzen diote, eta orduan... Zue pena gutxi orduan. Hortik, lotxa aldetik bai apurtxuet. Ondo, hortik, 50-50 gabiltzen horren. Hau mutilek, guazen denfera. Zalantzaz josita, bazaudere jarraitu beti zure... Sena. Zer dator beti Gemapel esaldiaren atzetik? Izena. Intuizioaren lehengusu txikia da. Sena. Lagun min horrekin partekatzen ditut nire... Penak. Klasekide berria da. Galdetu aldiozu zein den bere... Izena. Argi eta garbi daukanak ez du behar. Azalpena. Eszena oso onak dauzka, ez dut ordea gogoratzen telesailaren. Izena. Altzaria muntatzeko irakurri behar izan dut, zekarren? Azalpena. Ez dut denporarik izan entxeatzeko, nahiko erdipurdi dramat obrako nire... Eszena. Oso no, atxotitzaren arabera, aberatsa izatea baino zer da hobea. Azkenak iritsi eta aurre hartu, Kuba aipatu duzu, hau da revoluzio moduko bat, Opaltxasu, 80 puntu! Erne, denok ere. Ekitxo, eutxi puntuei. Xabat, hartu lekua, eta eger, zuere bezaldean. Neofreno ondo zorroztuta. Guazen, denbora. Biziko marrazki hau. Kastillo bat, kuadro bat, arresi bat, fabrika bat, Vale. tximenea, kea, Vale. Zer da hori? fabrika bat, kea, Bai. tximenea, Eta horrekin zer? kutsadura, Oso no. Eta bigarren marrazkia. Espainia, Italia, Katalunia, Barcelona, Vale. Osondo. Hori, Sagrada Familia, Bai. Bikain. Buah. Osondo. zeu, orkestako zuzendariza, Horagari. Eta azkena. Ia lauti lau. pertsona, Xabat, pertsona, Plato, konkursantia, aurkezlea, regidorea, produktorea, Bai, Xabat, bai, Xabat. animadoria, izenak ipintzen da Eta esena, aurkezlea ondo ari zinen, aurkezlea, tokitza, platoa, bera atrilla. Aurkezle bat behar genuen zehatza. Claudio Landa. Xabat egiten ari zen hor lurra. Landa, baina, ja, ja... Ez dut harrapatu neu ez da zer da Bilba. Ez que nire eza Landa, da, eso, Nire buru bueno. zentzuka, baina banek izan, Claro. Aldi berean, Claudio Lanak hainbeste imintzio egiten ditu. Hori be bai. Bai, ez da? Xateko modukoa. Esateko modukoa. bai. Ondo. Oso ondo. 60 haupazuek. Ni luze fana da. Bai? Eta gu bereak. Ba, sekulakoa. Libe Inigo, zuek ere fanak. Bueno, Libe Inigo hartu lekua bietako batek mesedez, bai? 60 puntutxo. Meixake estrategia guztiak eta ondo aplikatuta. Ea ba, Puntu bila, denbora.
Triangelu bat, mendi bat, piramideak, Oso ondo? Gizako piramidea, Eta? onduan esfingea. Oso ondo. Oso ondo. Lehoia, lehoi bat, hartza, Ondo? tigrea, Ez, ondo egin. txuria, hartz, txuria. Bai. Opera, monologoa, monologista, Bai, eta? eszenatokia, aktorea, Orokorra edo? orokorren aktuazioa, showa, monologoa, Baina? Zertan ari da bera? parrez, Beraz? barra eragiten dizuna, Zer da hori? barre showa, monologo bat, ez dakit. Gertu, oso gertu, Hale. Kotxean argiak, ez? Zer da? Ondo. Gurutze bat, beste marrak ez ditut ulertzen. Peoiak ez dira. Oso ondo, Libe. Fokoak. Venga? Eta? Fokoak argiztatu, argia eman, Vale. pertsonei... Venga. Fokoak eman dituna, argi. Argi teknikaria. Vale. Oso ondo, Oso ondo, ez zaigu sartu, Deskripzioa, denbora barruman. izen horrez. Baina oso ondo, komedia? Komedia. Hortxe ukizu. Bai. Barri ginarazi, monologo bat eta baina generoa behar. Bikain, bikote, bi asmatuta, 40 puntu. Asier eta bainat, nik uste dut, liburutegian hainbeste imintzio eginda, Asier bera izango ote den hemen trebea. Trebea ez, baino hola Trebatua bai, hartu lekua beraz, oso ondo. Ikusiko dugu liburuzainak marraztu nola egiten duen. A ver. Epa, hori da bestea, Ia, demora. Telefonoa, banana, aria, telefono kabina. Oso ondo. Hori imintzioka egiteko da, imintzioka. Baina sakatu, Aukeratu? sakatu. Ez du sakatu ala? Orain bai. Venga. A ver. Idatzi, liburua, pegatina, pega, kola. Kola, Vale. bai. Kola. Planeta bat, handiena, Jupiter, espaziontzia, Oso ondo. grabitatea. Bai. Wow. Aupa. Ze ona. Marrazki bat orain. Nafarroa. Bai. Zer da, hau, mesede. Nafarroa. Ondo? Grabikatatea zer? Newton be atzien utzizu, Pintxa. Bueno, ondo. Eta itxatxi, kolari gabe ere, sustoarekin itxatxi da hori, Oso ondo, Laurek, 80 puntu. Hasi nahi zu imitatzen, eta hartu dut sekulako mina eskutan orain. Guezkara Bero, naparrak hori da kontua. Bero, hitz askotua. Markagailuak bete-beteta, Bai. gure lehiakide mundialen erakusgarri izaten da hori. Nordu maira. Lehi estua gaur be. Oier, Xabat, ia, banaka-banaka lortzen ditugun, hitzak asmatzie, haupazuek, denpora. Hitzak, Esaldiak. laburpena, Azpimarra. aditza, Azpimarratu. Aupa. hitzaldia, Islaria. tokia, Platoa. tokia, Holtza. txikinago, Atrila. Vale. Oh, eskua, Besoa. bost, Atzamarra. hori behar dugu. antzekoa, Atza. ez, antzekoa, Behatza. antzekoa, animalia, Hartza. Bai, bi. paso. Atzaparra. Atzamarra ez, atzaparra. Pera joan berrenen, atzamarra eta atzaparra. Dira, baina horreko ondo joan dira, Bi, zuzen erantzun da, 40 puntu, ondo. Libete Inigo, ariketa hor egin behar delako, eta ez talako baina erreza gero, nordue. Venga, Inigo. Erakutsi? Venga, ez dagoen arteko konexio hori. Denpora. Urruti. Hurbil, Sinonimo. urrun, Sinonimo. gertu, Sinonimo. bertan, Hementxe. bertan, Paso.
Disfruteak. Gozatu. Eragin. Plazera. Hau pasuek. Astelena. Paso. Erra ondago. Bai. Paso. Piperrak. Gorriak. Antxoak. Gilda. Bale. Lurra. Planeta. Beria. Marte. Claudio. Landa. Nire artean esango dua, Claudio, ezimesteko elementua hori, bere saioa daia, Pentsaten nabil, zuetzaren enteratu. Miluseko nor agertuko dan jateko modukoan laster. Gutako bat egonda. Horraitik hau da. Jateko modukoa, 60 puntu zuentzat. Bai, Bai. Baina, bikotekide bila? Bai. Dordun sortzen egon gozan, han. Burua hortxe. Asier Beñat, jan puntuak hemen. Aldala, nordue? Ni. Beñat, hartu leku mesedez. Vale. Bortxe ezagun arteko gakoekin egin beharko duzue, osatu beharko duzue jolasa, eta hitzak asmatu. Guaztan denpora. Irakasea. Ikaslea. Abila. Trebea. Kontrakoa. Aula. Paso. Asi. Bukatu. Oso ondo. Martin. Berasategi. Animaliak. Artzaina. Animaliak. Ardiak. Orokorra. Artaldea. Oso ondo. Erromanikoa. Gotikoa. Haupa. Hotxa. Beroa. Sinonimoa. Tirania. Errepublika. Ondo! Herri! Demokrazia zen. Demokrazia zen, bai. Demokrazia. Oso ondo, Asier. Oso gertu ibili gara, oso fin ere bai, eta ezagutu dugu bide batez. Martin. Ez berasategi, baizik eta, Martin, zuen lagun emate edo, hartzaina? Bai, Kanadan dabil orain. Aiba! Kanadan? Musu alderarentzat. Wow, eta bueltan gazta batzuk eta ekarriko balitu, fenomeno. Baina han badago zuaitzak landatzen. Ah, bai? Bai. Wow! Beste lan batzuetan. Igual gehiagiari gara esaten eta... Ondo, esan. Eta kontatu puntuak. Azken galdera, guapu da? Hori ja bakoitzaren arabera. Dinot, hartzaina herbola landatzen nila. Niretzako puntu badauka. Zoroarri, eta Nire zuen zazue, 80 puntu, ondo! Niretzako bai. Eta? Hartzaina herbola landatzen da, ja, kuadernoan apuntatzen. Ba, triboren berben aurretik. Ikusiko dugu, markagailuak nola duten, venga! 160 puntu, lekaition. Gautegi zartea, urnietan 160, altasun, 250. Triboren berbak. Puntuak behar ditugu. Markagailua puntuz beteta dauden arren. Xabat, sorte hon guazten denpora. Astikeria iparraldean. Isipua. Astikeria iparraldean. Iska. Libe. Astikeria iparraldean. Xirbi xarma. Eztabaidan. Izka. Zoratu. Zorgortu. Brotxa. Zirpilla. Astikeria iparraldean. Xirmi xarma. Eztabaidan. Izka. Zoratu. Zorgortu. Brotxa. Isipua. Banatu. Partaiatu. Keinu egin. Zeinatu. Zeinatu. Bai, baina xakean bezala askotan arriskatzea baino, hobea baita pixka bat itxarotea. Ondo, bost zuzen erantzun da 50 puntu. Bigarren tabla. Libete inigo. Zeuek abiatu. Guazten denpora. Barrukiak. Tripotxak. Alokairua. Akura. Astindu. Jo. Zapindu. Labaina. Lasterreria. Barrukiak. Tripotxak. Alokairua. Akura. Astindu. Jo. Zapindu. Labaina. Utsua. Asier. Barrukiak. Tripotxak. Alokairua. Akura. Astindu. Jo. Zapindu. Labaina. Lerra.
Aztarna, ukitua. Kutsua. Ondo, aurreko estrategia bera errepikatuz. 40 puntu! Asier Beñat, 3. taula. Asier, guazen denpora. Elbarritu. Mankatu. Untxia. Kukumisa. Uzkia, lehintz gatzagan. Uzkia, txurunbela. Erabili. Baliatu. Alderatu, arratian. Ereztu. Giza arraza. Jendakia. Trebetasuna, habilidadea. Sena. Apazuek. Ondo. Sailkatuta zen duten, Bai, baino... Sailkatzera aldea dago. Horrela, dotore, 1 puntu! Markagailua, zigoaren barpak eta gero. 170 puntu, Xabatek eta Oierrek. Libek eta Iñigok 210, 380, Asierrek eta Beñatek. Laugarren saioan iritsi da. Lekitxarren azkena, Xabat eta Oier. Zer da ba? Bizitza. Bizitza bera. Bai. Hasi bezala xe, Txaron, datua zuzentzen ari gara, 5. saioa hemen da, 5. iritsi da azkena, 5 osatu dugu. Bizitza bai, hasi eta buka, baina bizitza bezala xe, Miluzen ere, sentsazioa, gozatu dugula, ez da? Bai, Oso ondo, espero baina asko sobeto. Bai, espektatiba bajukin etorri ginen bai. Bueno, zu, 540 euro eskuratuta, lagunekin partekatzeko zerrero daukagu, ez da? Ez da moten. Zuen artean orduan. Hau zegoen artien. Bueno, Xabat Oier hasierako idei esan genuelako. Bueno, Xabat egon zen, Miluzen. Bigarren buelta orain. Sekulako oroitzapen ona, zure eta aritzena, eta orain ja zerrezanik ez, pañuelo atateko tan nau, Bai. Zoragarri pasatu dugulako zuekaz. Eta orain, Oierrekin etorritxe, bueno, Oier, ze ondo pasatu zuaz? Bai, nepe bai zeuekin egiz ezan. Imagina nik orduan. Esaten zuen, ez da, Xabatek komentzi duta, etorri da, Oier, aitortza txiki bat, urte osoan, Miluzetik pasaden lehiakide, telebisiboenetako bat, zalantzari gabe. Ez esan hori ba. Benetan, beho gehizuela, Ez esan, neu gaztat horreta. Oso onak. Garrik asko bikote. Besarka bat, Lekeitiora, zalantzari gabe, aurrera egin aurretik, zazpikitxo bat. Oso ondo? Hondarribian topatutakoa, kartel bitxi berezi bat, bai, halako ohar bat edo, telefonioa ez dabil. Telefonioa. Hau idatzi duenak, gazteleraz telefonillo, esan du. Euskaraz bi L, L-a ez da existitzen. Asma dezadan beste zerbait. Telefonioa. Maten dut, garai bateko telefono bat ez da. Hori telefonioa, sekulako aparatu zarra. Bueno, polita. Eta polita bide batez, hau bidali baitigu Ebentzi Loiolak, Anartz, gure lankidearen amak. Miluze ofizial baten ama, beraz, txalo goiozue, favorez. Abentzi, mila esker, Eskerrik asko! Segulakoa. Semea gurekin lanean, eta ama ere bai. Elkarlana. Auzolana, Eusko Jaurlaritza. Ez, barkatu, Miluze. Ederto, batzen gaituzten emozioak, hori bai. Zerotik hasiko gara, bigarren fasea sailkatuta. Libe eta Iñigo, ze moduz? No. Veteranoen lekutik, ze moduz ikusten da, Miluze? Ondo. Ja, eredu emoteko prest. Besteak beste Asier eta Beñati. Hauek, igual eredua behar dutelako, ja. Beraiek ere? Asier, ondo. Puntu askorekin sailkatuta, eta ondo. Bai, baina orain berriz 0. Hori ez zenuten espero igual, ez da? Aurreko ospakizunak eta gero. Berriz ere puntu bila hasiko gara. Bai, Libe? Lemiziko definizioa zuretzat. Demora. 2 atal dituen lasterketa mota. Duatloia. Bai. Herri izkeran autoa gidatzeko agiria. Karneta. 180 izotzez estalita dagoen lurraldea. Groenlandia da zuzen. Euskal mitologiako izakia. Basajauna. Basajaun. Basajaun, hori bai. Fruituen eta kidekoen kanpoko estalkia. Azala. Oianekoa lehoia omen da. Erregea, bikain. Iker Galartzak gauzatu duen ametsa. Zirkua. Bolita. Herbereetan aski ezaguna den landarea. Tulipa. Paretetan jartzen den paper gaineko irudi handia. Posterra. Bikain. Oker dagoena obera aldatzean egiten dena. Zuzenketa. Hauteskunde garaietako ekitaldi nagusia. Hauteskundetan, Mitina.
Mitina. Hora pentsatzen, meetin, orden ez da sartzen. Meetina litzateke mitin bat oso aburra. Malean, bai. Erakustaldia, 10 puntu hau pasue. Pentsatu egilea, ize politxe tulipak. Tulipak. Gero, ez delikatuak diren, baina hori batzuk eda. Jende asko ekartzen ditu herberetatik, da, bueltan ekartzen den landare bigarrena. Azia, bai. Gero, bai. Gauza asko. Zuben irrak eta bar. Izan zarete bertan, Asier, bainat? Ni ez. Zu ez. Ekarri zizun zerbait, bainat, Asierrek, oparitan? Ez, keba. Bueno, ekarri puntu batzuk orain, marka gailura bueltan. Asier, lehenbizikoa zuretzat, denbora. Iluna barrean zeruan distiratzen ikusiko duzun planeta. Artizarra. Bai, farmazietako sarreran ikusiko duzu kolore berdez. Gurutzea. Laguntza eskatzeko mezua. Sos. Oso ondo, alferraren leloa. Zera ba. Alferraren leloa, Zein da? Gortea, leloa, rima eta guzti. beroa, Geroa. Sortu nahi duenak behar du. Sormena. Ondo. Sukaldean babesteko lepotik zintzilik jantzten dena. mantala. Errege edo erregina karguari buko egin. Kargua utzi. Abdikatu. Bikain. Venus eta Marteren semea. Cupido. Mozarten jaioterria. Salzburgo. Hau da, hau. Kirol emaitzak aurretik asmatzean datzan apustu sistema. Kiniela. Bikain. Armiarmek eraikitako trampa bortitza. Armiarmek? Armiarme sarea, ez da dit? Amarauna. Armiarma sarea, beste modu batera. Amarauna, baina beste erakustaldi bat, behatze hau pasuek 80 puntu. Jende, bizkorra. Ondo, bizkortasuna behar dugu eroglifikoak datoz eta? Bizkortasunarekin, osatzen dira hauek, irudimen asko bebai. Baita ere. Behar da. Eli Beñigo, asmatuko ditugu? A ber, raia. Ozen, lehenengo dator, denpora. Belarretan ikusi dut. Egun zangoa. Bale. Egun tangoa, eta aldaketa hori egin, T eta Z aldatu, egun zangoa, oso ondo. Azalpenak ere gustora entzun ditu Iñigok, Bai. Dantzatu ziren inoiz tangorik, batera? Ke ba. Horan, lagunen eskontzan eta bez? Lagunak ezkondu berra hortako. Begira, bueno, Moindik. egin nahi duzu deialdiren bat, baten bat. Deialdi, itzenik esan gabe, baino bai. Bale. Deialdia Ezkondu, egingo oroar. diet. Eta gero tango bai harri. La. Bertan oso Horrek guzti. egiteko. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpora. Oraindik ez dugu antolatu udako. Azoka... Azoka, bek, ez azoka da, ez? Bale? Zenbat? Bida. Bale? Bidaia. Oso ondo. Ia. Wow. Bi azoka, Durangoko azoka, da, esaten dugu. Da, bida, eta azkena, hortxe ia, amaitu gabea, bidaia. Oso ondo. Ikusi dugu. Oso fina, Altxasuarrak beldurtuta momentu honetaz, hau asmatu badute. Ze maila. Ondo Iñigo, bale? Urrizpiratuta egon gara. Ia hirugarrena, denpora. Kazetariak azaldu du. Greta gertakaria. Bale. Oso ondo. Greta Thunberg ikusten genuen, Greta izenean ordezkatu R eta E, gerta, eta gero K, aria, gertakaria, oso ondo? Bikain, Iñigo eta ala baita, ala aitortuko dugu. Ona zara, eroglifikotan. Eskerrik asko. Eta 80 puntu gainera. Polita izateke, igual, aitortza. Punturik ez. Zer nahi duzu, puntuak edo aitortza? Puntuak augeran, ez da? Puntuak augeran. Bai. Bueno, hortxe. Bietatik, batuz, Danetatik ondo dago. Bueno, Asier eta baina eroglifikoak. Zer? Bekaina gora, Asier, une oro. Zaiatuko gara. Nik hain azkar ez ditut ikusten. Bueno, denpora dau. Denpora barruan ikusi ezkero balio du. Hori da. Dagu laguntzako presbe bai. Guazen mutilek, lehenengo da, denpora. Egan ikusi dut, Ele... bale? Da Non? Tximeleta bat. Bai. Txita bat. Eta mele bat tartien, tximeleta eta Batmanen bat. Tximeleta bat. Beste 13 segundo ere bazan ituzen, Pentsa beraz, Asier. Gerto. Esker, Bigarren. aitortzagatik. Aitortzagatik. Bai. Bigarren eroglifikoa. Guazen, denpora. Oso zabala da. Tapa
Lautapa. Vale? Lautada. Osondo. Lautada. Bai. Tapak, zenbat, lau tapa, eta P eta D ordezkapena eginda lautada. Oso zabala da, osondo. Eta oraingoan soberan 14 segundo. Venga. Hala, hau indartzeko, ez da? Bai. Bai, hau. Coacha naiz. Arrotzeko apurtxuet. Bazara, ez da? Ondo, hirugarren eroglifikoa, denpora. Zenbat lagun bildu dira? R-B-U... Venga, ondo zabiltz. R-U... Zenbat lagun bildu dira? Bai. 200. Vale. Ona. Zenbaki bat esateagatik, R1. Oso ondo. Polita, Asier nola pasaren lehiaki izatetik ikusle ere izatera, bainatik oso ondo, zer da? 80 puntu, bikain! Induzketa lanak orain. Aeroglifikoak pasata. Oso interesgarri, puntu honetan markagailuan nola dauden. Aldeak markatuko dituzte, akaso komodinek. Beraz, Libe Inigo, ernezuek orain, zuena baita lehenbiziko esaldia. Hoxe, txura. Jupa. Eta enuntziatua, albiste surrealista bat Tokioko ospitale batean gertatua. Gertatu zen. Tokion, beraz, gertaera horri tiraka. Abiatuko gara, lehenbiziko erronda. Zein mendetan eraiki zen Aieteko jauregia? 18garrenean edo 19garrenean? 19. Oso ondo. Ebokala askatuko dugu. Horrela hasiko gara, esaldi askatzeko aleginetan. Aurrera. Beste 3. Zein da Akropolis hitzaren esanahia, beheko hiria edo goiko hiria? Goiko iria. Hora. B. Hirugarren erronda. Nongo herriko etxea dago Urrutia gazteluan, Altziriki edo Barkoxe? Barkoxe. Azuzena, Asier bainat errebotea zuentzat. Zenbat bizale ditu Altzirikik? Berreo baino gutxiago edo gehiago? Nik gutxiago esango nuke. Baina, por Dios. Gehiago, errebotea. Berriz, Libe Inigo zuena da eskua orain, laugarren erronda. Zein garai da egokiagoa aurora borealak behatzeko, martxotik irailera edo irailetik martxora? Martxotik irailera. Ez, horrek australak. Errebotea? Zein izen hartzen dute aurora polarrek hego hemisferioan, aurora astralak edo antartikoak? Aurora astralak. Bai horixe, eskerrik asko, Libe. Australak ez. P. Elkarlana, polita hau, eta 5. errondara salto. Argazki bat atera duzu, zein soinu atera du? Klask edo klisk? Klisk. Klisk. Bai. Bokala askatuko dugu, ospitale batean Hori gaude. da. Tokion, albiste surrealista, Tokioko ospitale batean gertatua. Asier bainat, aurrera ingo dugu noski. Zein hasi zen bideo-jokoak ekoizten lehenago, Sony edo Sega? Sega. Sega, bai. Ka. Hori gara, pixkanaka. Aurrera bikote? Bai, aurrera. Ja ba. Zenbat sagardotegi daude Astigarragan, 15 baino gutxiago edo gehiago? Gehiago esango nuke. Gehiago. Ikain. Bokala asmatuko dugu, zer irakurtzen hasteko moduan. Bai, eta zera horrekin eta ospitale batez ari garen ezkero. Hortxe hitz batzuk argi daude, baina surrealista da albistea. Kontuz. Inigo ere induzketa lanetan. Aurrera, bikote? Bai, ez dut ikusten oraindik. Bai. Zenbagarren hamarkadan hasi zen Euskal Telebistan funtzioa saioa. 80, 80. 80. Bikain. Zeta. Irakurtzen da zerren? Bai. 2 erronda, 9. eta 10. Falta dira. Hortxe komodina jokoan jarrita. Asier bainat. Ez. Ebakuntza erdian. Induzketa lanetan. Bai. Askatu nahi duzu, Uste dut baietz. Ozen eta argi mesedez. Ebakuntza erdian botatako puzker batek sutea piztu du. Posible alda? Posible da, bai horixe! Ondo! Zoragarri! Toma baina! Baina gaixoak, medikuak,
Erizainak edo nok? Baten batek bota behintzat, eta su hartu. Eta hor, arazo bat zegoen lekuan, bai, orain bi arazo. Asier, bainat, bikain, sokatirerako ja, komodima badaukagu, eta bigarren eskua ere zuenetik abiatuko da. Zuena da, nola bait. Hau esaldia, eta bigarren enuntziatu bat. Eta beste albiste surrealista bat. Minnesotako herri honetan, maskotek gizakion eskubide berdinak dituzte. Ia ba, hori jakin da. Ez da hori, erantzuna ez da hori, ez? Polita litzateke, baina ez, bila hasi behar daukagu. Nongo angulak dira famatuenak, Aginaga edo Orio? Aginaga. Horixe. Bokalak askatzen hasita, lehenengo da. Aurrera altxasu. Zein zen Pavarotiren izena? Luciano edo Gregorio? Luciano. Te. Hirugarrenera salto. Haurdunaldiaren zenbagarren hilabetean azten zaizkio fetuari buruko ilea eta bekainak. Bosgarrenean, zazpigarrenean. Bosgarrenean esango nuke. Ondo esan, beñat, bai horixe. R. Gogoratu, ez zen hori esaldia, baina enuntziatua, Minnesotako herri honetan maskotek gizakion eskubide berdina dituzte. Aurrera. Zenbat urte eman zituen Nelson Mandelak espetxean, 17 edo 27? 27. Ai. Ka. Irakurtzen dugu zeo zer? Bai. Zeo zer bai, baino. Denaz. Aurrera ingo dugu beraz, altxasu? Bai? Bai, aurrera. Bosgarrenera salto. Non dago Takonera parkea? Iruñan. Iruñean? Iruñan. Bostatik bost. Bokal askatu dugu. Argi eta ilunak. Gauza batzuk argi beste batzuekin duda. Ez da. Askatu nahi duzu bikote? Ez. Aurrera ba. Bueno, nahi bai, baino. Zer ez da sekula falta, Errusiako urteberri eguneko ospakizunetako maietan, mandarinak edo kiwiak? Mandarinak. Zen? Askatuko dugu. Zeta. Askatuko duzu? Bai? Bai. Asier, zer horrek? Esango dut. Bai. Argita ozen, mesedez? Txakur batek irabazi ditu alkate izateko hauteskundeak. Hau ere ez da posible. Edo bai. Bai! Bitik bi! Asier eta baina! Ematen zuen gizakiaren puntu gorenean zegoela zibilizazioa, baina... Begira. Ikusten dugu, puntu gorenean zuen pai, bi komodin horiekin, Libe Inigo, 210 puntu, sokatirara bidean, Asier eta bainat, 280 eta bi komodin! Puntu asko jokoan, elkarri lapurrete eginda gaur dirutxu eskuratzeko aukera miluzen. Sokatirara goaz. Libe Inigo, eutxi zegoenari, taltala, bestiek hartu bai. Hasiko gara erantzuten, mazen bikote denpora. Zein futbol taldetan jokatu zuen Agirre lehendakariak? Atletiken? Bai. Asier eta bainat, denpora. Zein da etziren bezpera? Bihar. Osondo. Libete Inigo, denpora. Zer edango duzu Bavaria eskualdeko Biergarten batean? Zerbeza. Bai, garagardoa. Asier eta bainat, zeuen txanda, denpora. Zer esan nahi du ingelesezko pen hitzak? Boligrafoa. Osondo. Libete Inigoren ganagoaz, denpora. Zein kontinentetan dago Belize? Amerikan. Bai. Asier bainat, denpora. Zein bidetako erromesen ikurra da maskorra? Santiago. Osondo. Santiago bidekoa, Doneiakue bidekoa. Libete Inigoren txanda, denpora. Zein da Dario pilotariaren jaioterria? Paso. Ezkarai, zenbat dira euroaren ikurra zeharkatzen duten lerroak? Bi. Osondo. 92. Segundo, oraindik. Tu asko jokoan, aurre hartutaaren nabarmenago orain Asier eta bainat, bi komodin dituzu, ez altzari galdu. Mutilek, denpora. Nafarra bereko zein herritakoa da kulturara bideratutako Basaizea elkartea? Komodina. Baigorrekoa. Libete Inigo, baurre egingo dugu, komodin bat erabilita, zeuen txanda orain, denpora. Zein hilabetetan ospatzen da San Miguel eguna? Iraian. Osondo? Asier bainat. Komodin bakarrarekin, aurrerago baz, denpora. Duela zenbat urte hil zen Jorge Oteiza? Komodina. 20 urte.
utxunea, askotan aipatzen zuen oteizak, komodin kontutan ere utxunea orain. Altsasun. Bitik bi, erabili ditugu, ondo hortarako baitaude. Inigo, parekatu dira, kontu horiek beraz, erantzun zuzen aldela. Guazen denpora. Zer jarri behar duzu lapikoan janaria Maria erara berotzeko? Ura. Osondo. Asier Beñat, denpora. Zein da 19. mendean komunikazio unibertsalerako sortu zuten hizkuntza? Esperantoa. Oso ondo. Libet Inigoren ganagoaz, denpora. Zein dantza motaren erritmoan dantzatuko duzu behin batian Loiolan? Balsa. Oso ondo. Asier Beñat, denpora. Zein basotan dago Samariaingo arroka? Iratin. Bai? Bikain, bitaldeak aurrera goaz, Libe Inigo, denpora. Zer da kanguruaren martxupioa? Tripa, kumia gordeteko hori. Poltsa bai. Asier Beñat, denpora. 80ko hamarkadako zein urtetakoa da Telma eta Luis filma? 82. Maika, 10-tik gora zenbat zero ditu gure bilioiak? 12. Oso ondo. Libe Inigo, estu gauza, guazen denpora. Zer da bergamota? Paso. Fruta bat, zein instrumentuk izaten du danbolin laguntzaile? Txistue. Bai. Asier Beñat, denpora. Zein da Nerea Loron rap abeslariaren izen artistikoa? La Furia. Oso ondo. Libe Inigo, denpora. Zein da Amerikako Estatu Batuetan biztanle gehien dituen hiria? Los Angeles. New York. Zein arkitektura estilotan ikusiko dituzu gehien bat gargolak? Gotiko. Oso ondo. Wow. Katedral bat egiteko moduko sokatira gaur, 10 segundo besterik ez. Asier Beñat, zu ezoaz, finalera. Zema punturekin, orain ikusikoa. Guazen denpora. Zein bertsolarik idatzi zituen Juana Vicenta Olaberen bertsoak? Salvador. Bilintxek, zenbat puntuz irabaz ditzakezu gehienez, isilik proban? 80. Bai. Bueno, eskerrak denborari, bukatu baita. Baina esan dakoa, sailkapen argitzekoen Libe Inigo, 194 puntu, Asier Beñat, 306. Era. Kiroltasuna. Ondo. Oso dotore. Libe Inigo, zemuz? Ondo. Ondo Gustora, abagune hondik ez digu eman. Hori ere egia. Baina, bueno, programa ona eginda, eta ia veteranoen leku hartuta eta zegoen zaingu urrenguen. Hau pasuen. Oigote. Erne Euskal Herria. Altsazutik mundura, Irautza egitera etorri zarete. Bihotz bat altsasuri. Guk ere bidaliko dugu, zalantzari gabe. Esto maite ditugu altsasu harraketa. Asier Beñat, oso ondo, Bai, pozik. Gaur iritsi eta 306 punturekin, beraz, 306 euro irabazita, sailkatu gara finalera. Zein izan ote da gakoa, Asier? Talentua, nik esango ditu, talentua. Vale. Talentua baita ukazue. Talentua beharko dugu finalen ere, eta talentuak saria izango du. Ez edonolako gainera, gaur zakuan jokoan, 15.556 euro. Epa! Talentua saritzeko. Ufa! Historia egingo zenukete? ber. Miluzen historian sartuko zinatekete. Historia saliek, Asier eta Beñat? Bai. Bai? Asier bai. Ni ez hainbeste Asier? baina. Bueno, karrera bukatzen. Bai. Wow. Baina, ez nuen esan behar, porque orain igual geratuko. Esan, ondo esan duzu. Ondo dau, ia, hemen sortea eta lehiaketak. Ni zale bebai zuan txon? Ni historia egin zalea. Bitu. Hemen teletari daukagu. Beste batzuek ikasten dute. Adi, 15.000 eurotik gora, gaurko ere muak. Aintzinaroa, erdiaroa eta aro modernoa. Asier ze irriberredari? Gustatzen zait. Bai, Principios gustatzen zait, baino Ia. arropuzkerian ez duten hori nahi. Bai. Egin dezagun jolas, jokoa zuen kasuan, hemen diru asko daukagulako jokoan. Ondoren azalduko diren kontzeptuak sortu edo gertatu ziren garaian kokatu beharko dituzue. Kokatzen ditugu, ezta? Aintzinaro, erdiaro, aro modernoa. Bai, Mendetan eta, Asier? bai. Kontzeptu oso europozentrista, hala ere. Kontu. Arrabuzkeria aipatzen zuen eta... Bai. Arrazoi? Pedanteria esan. Ez. Arrazoi? Bueno, mundua geure begiekin eratu dugulako. Hori ba. Eta heteropatriarkala, ezta? Adi, sorte hon, dan hori, 1 segundo, denpora.
Burgesia. Burgesia sortu... Aintzinaroan, erdiaroan, edo aro modernoan... Sortu erdiaroan. Kontzeptu hauek sortu... Garrantzi handiena aro modernoan. Edo gertatu ziren garaian. Nola da, sortu edo? Sortu edo gertatu. Nik esango nuke, eske burgesiak erdiaroan ja existitzen zen burgesia. Jarri. Gero bizitza aldatuko dugu, Trentoko kontzilioa. Erdiaroan. Ojo, Mila lareun. Trentoko kontzilioa, mila lareun da. Jarri erdiaroan momentu. Erdiaroan. Eta gero. Merkuriozko termometroa. Aro modernoan. Betaurrekoak. Aro modernoan. Bai? Esaten dute Egipton bazeuden. Ez, eta esan dut Leonardo da Vinci etorla baituzte erdiaroan. Leonardo da Vinci, bueno. Erdiaroan. Venga, vale. Kyoto. Berez erdiaroa, 1300 piko, Renacimiento. Pirateriaren urrezko aroa. Bizantziar artea. Erdiaroa. Bizantzio azten da... Baina, zerbait, eske, a ber, betaurrekoak nik entzun nuen... 18 segundo? Egipton, kristalezko zerbait, baina ez nuke aldatuko. 10 segundo, aldaketarik egingo dugu? Merkuriozko termometroa erdiaroan izan zitekeen. Ez dakit, nik utziko nuke horrela. Trentoko kontzilioa igual izan zitekeen. Tempora. A ber, Trentoko kontzilioa. La guerra de... Zemos? Mila bosteun edo mila? Trentoko kontzilioa da. Zer bainat? Zemos? Hori da dudatan, batzuen artean. 100 urteko gerra. Burgesia. Hasi ingo gara. Bai. Erdiaroan kokatu dugu. Sortu gertatu erdiaroan. Eta horren dena faiatu, eta... Burgesia erdiaroa zuzena da. Tontorperi bat. Ondo, aristokraziak ez bezala, boterea, lana, eziketa eta kapitalaren bidez eskuratzen zuen burgesia, erdiaroan sortu baitzen. Erdiaroan gaude, Bizantziar artea kokatu diguzu behor. Zuzena da? Erromaren gainbeherarekin hasi eta Konstantinopolaren hartzearekin, 1453an bukatu zen Bizantziar imperioan, garatu zen artea zen, beraz, oso ondo kokatuta da, erdiaroa. Pirateriaren urrezko aroa. Aro modernoan. Zuzena da? Zagutu antzinarotik ezagutzen baita, baina aro modernoa izan zen pirateriaren irudia sortu zuena, Karibe itsasoan. Lente, optika, hori... Kyoto. Newton etorri arte, optika ez dago. A ber, entzun gaitu. Bai, barkatu, Kyoto, bai. Erdiaroan, zuzena da? Erdiaroko italiar margolari eta arkitektoa, Giotto di Bondone. Trukakia. Trukakia. Trentoko kontzilioa. Eske horrekin bukatzen da, uste dut, gerra, 100 urteko gerra, osea ez, 100 urteko gerra ez, 30 urte, ez dakizi. Protestante eta, jarri. Protesta, reforma eta hori... Ba, jarri hor. Baina eske erdiaroa, hor dago. Nik 1400 ez zergatik buruan, pero... Utziko dugu hor. Eta betaurreko kantzinarora ez, nik aldatuko nituzke. Antzinarora betaurrekoak? Erabiliko dugu trukakia? Venga, ez. Nahi baduzu bai, Ez du erabiliko. Baina nik behintzat, eske nik aldatuko nuke Erantzun bat behar dugu, erabiliko dugu trukakia? Ez. Ez dugu erabiliko. Barkatu baina. Ez dago. Merkuriozko termometroa. Gaur egun ere. Erabilgarri. Aro modernokoa da? Bai, igual gaizkibia. Gabriel Fahrenheitek asmatu zuen, 1714an. Eta aurrekoena bat bago ezki. Ja, pues jotzen hau zuta listo, tio. Betaurrekoak. Inatek noiztik ditu hori beste galdera. Txikitatik. Irudikatu dugu baten bat, betaurrekoekin. Antzinarroan nik ez nik sartuko ez da bat. Erdiaroan betaurrekoak, bazauden? Zuzena da? Trentoko Oso ondo. kontzilioa...
Betorrekoak Alazen arabiar zientzialariaren oinarriak jarraituz, 14. mende hasieran sortu ziren. Trentoko kontzilioa. Erromako Eliza Katolikoak egindako batzar multzoa. Mugarri. Mugarri bat bai, bada. Mugarri bat. Mugarri bat bada. Horre bereizten dira, baino... Luteria, oza, reformarekin, protestantekin eta horrela? Nik uste dut hor dela. Zalantza izan duzu, Osa, reformarekin... 15 edo 16. mendearen. Hori da. Zalantza hori da. Hori da, 1400 edo hortik edo 1500. Eta nik esango nuke oraintxe bertan 1500 da piko. Baina, claro. 1500 da piko izango balitz. Amasei izango litzateke, modernoa. Bestela? Bestela etxera ere, baina pozik. Bestela? 15.556 eurorekin. Joango zinatekete Altsasura. Gaur etorri Miluzera. Lehiatzen hasi. Sailkatu fasez fase. Finalera iritsi. Sekulako finala egin. Historiako kontzeptu guztiak dagokien lekuan kokatu. Eta azken orduko, zalantza hau. Asier, Beñat, Trentoko kontzilioa. Erdi Aroa da? 1553 bitartean, Aro modernoa, hau pazuek! Oso ondo, bigote! Eta hau ez dugu sekula aztuko. Ez kontzilio, ez gaurko saioa ere. Asier Beñat, 6 euro. Eta hurrengo Miluzen historia egiteko aukera berriz ere. Segi horretan. Hor txegon zuak eta ikusi, Agur! Agur!